Peliburiban Antzola, 50 urteko elgoibartarra, elgoibarko kaleetan profesionalki zen pertsonalki hasitako pertsona, ingenieria naiz, ingenieriaz aparte badauzkat beste formazio batzuk, enpresen masterra, Gipuzkoako Foru Aldundiko diputatu izan naiz 4 urtetan, Elgoibarko zinegotzi azkeneko 12 urtetan, eta beste alde, Elgoibarren bai mendia eta euskeran elkarteetan, zuzendaritzan aritu izana, nire beste pasio batzuk uztartuz, ez? Eta lantaldean lan egiteko asmo daukat, eta erronkak oso gustoko ditut, eta gustot erronka handi baten aurrean gaudela. Gure ustez, ez dakigu zehazki proiektuak nola dauden momentu honetan, baina auzoz-auzo biltzen ari gara azkenengo asteotan, eta Altzolako jendeak egon ginean gauza oso kurioso bat ikusi genduen. Altzolak gabezi handia dauzka. Ez dauka gazik, ez dauka zuntz optikorik, baina beraien lehentasun nagusiena zan bidegorri bat egotea Elgoibarrekin lotzeko. Da, Elgoibarrera oinez etortzeko aukera izatea zan bereintzako lehentasun nagusiena. Beste guztien gainetik. Orduan, uste dugu hori lehentasunezkoa dela. Egisa da, Altzola adibidez aparte geratzen dela, orduan gure plangintzan baintzat bidegorri hori bultzatzea izango da lehentasun nagusietako bat. Nik uste da gai bat, mahai gainean jarri behar dugun gai bat, ez? Memoria historikoa betetzeko dago, eta nik uste memoria historikoa legea bete behar dugu. Eta torratzea hori betetzea azken muturreraino, uste guleko herri honetan, benetan, gertatu diren gauzak gogoratu behar dugu eta gauzatu ezin dira lan hartu. Ni pertsonalki izena aldatzeko aldekoa naiz, eta uste hori aztertu dira moduak nola egin, izen horiek aldatzeko badu, beste ikur batzuk horiek kentzeko duenak, eta uste hori eraman behar dela azken muturreraino. Kendu dira hori guztiak. Eta izena aldatze horretan, emakume bat izatean nik uste denok ondo ikusiko genukela, herritar horrek eman duen izenaren ondo ikuste dut, baina nik uste dut denok jarri beharko genukela herritarren ekarpena jasoz izen aldatze hori nola gauzatu. Baina nik uste dut hori egiteko gauza dela. Herria hiltzen ari da, Elgoibarra hiltzen ari da, eta hiltzen ari da ez bakarrik gauzoak, erdigunea ere hiltzen ari da. Aurreko batean esaten ziaten ez, gabez kalean baldin bazabez agirik ez dago. Lehen tendeak argitasuna bat zuten da, gero eta San Bartolomé kalea kenduta beste kaletan, gero eta komertzio gutxo dut ez. Eta uste dut herria hiltzen ari dela. Uste dugu Bildutik hirigintza eredu ezberdin batek lagunduko lukera ere bai herria bizi berritzen eta komertzioa bizi berritzen ez. Adibidez, Urasandiko lotura planteatzen duguna erdigunearekin horrek erraztuko luke jendea erdigunera etortzen eta modu horretan baitzat komertzioa ere bizi berritzeko aukera bat. Eta parte adibidez gu planteatzen duguna da ere autobus zerbitzu bat. Autobus zerbitzu horrek auzoak zeharkatuko lituzke eta jendeak aukera izango luke San Pedroko etxetatik, Sigmatik, Altzolatik erdigunera etorri komertzioa bizitatzeko erosketak egin da gero erosotasunez etxera joan. Hori adibidez bi neurri ez. Baina gero adibidez, merkatariekin bildu geranean, bai ikusi duguna ere, beraiek faltan botatzen dela sustapen neurri batzuk, traba administratibo gutxiago jartzea, laguntzak egotea udaletik beraien jarduna errazteko. Eta uste dugu hori udalak ardura hori hartu behar dela. Erantzuk izan daudelako herri bizi bat usteko etorkizunerako. Eta nik uste dut udalak hori egin behar duela etorkizunean, komertzioentiekin, merkataritzarekin elkartu eta estrategia amankomunak landu. Guk beti izan dugu parte hartzea garrantzitsua da, baina hori hiru premisa nagusi izango dute horretik. Guk gure jarduna betzen dugu gure 3 ardatzetan zentratuko dela. Kudeaketa zorrotza alde batetik, gardentasuna beste alde batetik, eta azkenik parte hartzea. Ezin dugu parte hartzerik bermatu gardentasunik ez badago, informaziorik ez badago. Baina gardentasuna eta informazio ona egoteko kudeaketa zorrotza behar. Eta nik uste dut kate hori iztala bete azkenengo urtetan. Herritarrek informazioa ez dut eduki orduan parte hartzea ezin duzu benetan eskatu, ganorazkoa eta erantzukizunez. Gure aldetik uste dugu lehen pauso horrek eman bidea dela. Eta, adibidez, auzoz-auzoko gure plangintza horretan hori nahi dugu. Herritarrak kontzientziatu, beraiek ere zer esan daukatela herri honen garapenean.
Eta horregatik uste dut, jendeak eskartzen dabala gainera gu gerturatzea berain gana, eta informazioa ematea. Eta konkretuki, epe motzera, bi proiektu parte hartzeko, erakusteko parte hartzea nola egin nahi dugu. Bat izango da, plazara proiektua kulturan, baina ez bakarrik kultura eragileekin, hau da, herria dinamizatzeko aukera bat emango digulako. Kultura eragileak, bai merkatariak, Elgoibar dinamizatzeko eta dauzkagun baliabideak ondo erabiltzeko beraien ekarpenak jasoz. Ekarpen egonkorrak. Eta bezala batetik adibidez planteatzen dugu sozioekonomia foroa, eta hor nahi dugu Elgoibarko eragile guztiak oso aberatsa da Elgoibarrek sozioekonomian, baina daude hezkuntza, daude industria, dago lanbide, daude beste formazio batzuk, udala bera ere da horre eragile. Horren, guztioin artean, parte hartze foro egonkor bat sortu behar da, etorkizuneko erronkak eta eztabaidatzeko eta Elgoibar benetan aberatsa eta atsegina sortzeko etorkizunean. Bi proiektu horiek gure adierazgarri izango dira. Bai, noski streamingez jarraitu behar ditugula plenuak. Udala herritarrei gerturatu behar diegu. Batez ere, teknologiak nagusi den garai hauetan baliabide guztiak erabili ditugu udala herritarrei gerturatzeko. Plenoetan erabaki garrantzitsuak hartzen dira, eta nik uste dut herritarrek eskubide daukatela plenoen jarraipena egiteko, ez bakarrik presentziala aretora etorrita, baita ere internetez streaming bidez. Guretzako streaminga martxan jartzea premiazkoa izango da. Uste dut herria zikina dagoela. Eta nik hemendik 10 urtera herri aberatsago bat, atseginago bat, biziago bat ikusten dut. Eta horretara jarriko ditugu EH Bilduk indarra, baina horretarako benetan danon parte hartzea beharko da. Nahi duguna da, etorkizunean, nik uste dut herri, aipatu duena, ez? Kultura arloan anitza izango dena, aberatsa izango dena. Baina baita ere, auzoak erdigunera gerturatuko dituena. Herritarrentzat atsegina izango dena. Haurrentzako jolasguneak edukiko dituen herria. Nik horrela irudikatzen dut, oinez ibiltzeko atsegina izango den herria, baina horretarako gaurtik lanean hasi gara. Garaiz gaude, merkataritza garrantzitsu bat edukiko den herri bat ere irudikatzen dut, baina uste dut horretarako gaurtik hasi gara lanean, eta EH Bilduk hori hartzen du konpromiso hori, ez? Hemendik 10 urtera ikusten dugun herri hori gaurtik harrera lantzen hasteko. Arrazoi dauka, ikusi besterik ez dago Kalegoen plaza nola egoten da edozein arratsaldetan, eguraldi ona dagoenean, oso erabilera anitza daukan plaza bada, eta hori ikusten dugu, arriskua badagoela. Haurrek jolasleku bat dute, baloiakin edo patinetekin aritzeko, baina plazan beste erabiltzaile batzuk daude eta hor arriskua badago. Guk ikusten dugu hori zergatik da, behar batzu daudelako. Eta EH Bildutik aurre ikusten dugu proiektu ezberdinak lantzea. Adibidez, Bolatok inguruan arnasgune bat, jolasgune bat ere planteatzen dugu, hori erakutsiko dugu. Baina baita ere badaude beste espazio batzuk, Santana kaleko babes ofizialeko etxeen atzean badago espazio bat erabiltzen ez dena, eta hor uste dugu parke bat ondo egongo litzakela, auzokoentzako. San Pedroko etxeetan dagoen, hor era bat kuriosoa da. San Pedroko auzokoekin egon geranean, esan digute, hango parkea erdiguneko haur askok erabiltze dutela. Eta horrek erakusten dugu azkenean, herrian ez dagoela, erdigunean ez dagoela parkerik edo gabezia hori dagoela. Beraz, bi esparru horietan, baina beste batzuk ere bai, uste dut, arnasgune horiek sortu behar dira, ez da, EH Bildu konpromiso hartzen du bintzat hori lantzeko, eta batez ere, erabiltzaileekin lantzeko da, aurrekin beraiekin lantzeko, ze jolasleku eredu nahi dugun eta bereiek ere beren aportazioak egiteko jolasleku. Eta EH Bildu egin du beste herri batzutan hori. Aurretik aipatu bezala, EH Bildu lanean dago aspalditik, auzo-auzoko plangintza baten nahi gara, eta jasotzen nahi gerana da, herritarrek eskertzen dutela guregana etortzera, aukera aukitzea guri planteamentuak egiteko eta gauzak eskatzeko eta bereien ekarpenak emateko, beti ere ekarpen horiek kontutan hartuko direlakoan. Beraz, eta EH Bildu konpromiso hori hartu du horrekin jarraitzeko etorkizunean. Beraz, herri berri bat nahi baduzu. Denon artean ariketako herri duin bat nahi baduzu. Kulturan anitza izango dena. Herritarrak erdigunean edukiko dituena eta bizia izango dena. Adin guztientzako atsegina izango den herri bat nahi baduzu, EH Bildu eskatu duzu.